Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruñerriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Gaur maiatzak 11 dugu, osteguna, eta gaurkoan gonbidatu berezi bat izanen dugu musika talde batekoa, Balerdi taldekoa hain zuzen ere. Toño Muro abeslari eta gitarra dugu eta datorren astean 5. diska kaleratu eginen dute. Galtzen ikasteko metodoa honelaxe izendatu dute 5. diska hau, xehetasun guztiak emanen dizkigu berehalaxe esan bezala Toño Murok. Eta gaurkoan zaratak tartean ostegunero bezala saretik izanen dugu, hori baino lehenago egunero bezala Aitziberriturriarekin lerroburu nagusiak. Arratsaldeon Larraitz, hauxe dira gaurko egunak utzi dizkigun lerroburuak. Eta lerroburuekin hasteko, Iruñeko udal gobernuan krisia dagoela diote Ezkerrak, Podemosek eta Arantzadik. Zehatzago esan da, Pio 12. etorbidearen auzian ikusi dute krisia. Dena den honen berri emateko prentsaurrekoa egin dute gaur goizean Iruñako udaletxean. Eta Iruñako udaleko dieta sistema dela eta kontuen epaitegiak irekitako prozedimenduaren aurrean geroa baik Nafarroako kontuen ganberari egin dio Yolanda Barzina eta Enrique Maia alkate ohiak ikertzeko eskaera. Justizia et Veritas elkarteak dieta kobratzea leporatzen dio Barkosi. Bertzalde Ultzamako biogas plantaren auzia ikertzen ari da fiskaltza ere. Nafarroako kontuen ganberako presidente Asun Olaetxeak berretsi du Ultzamako udalak ez zuela legea bete planta egiteko kontratazioetan. Parlamentuak lantalde osatu du auzia ikertzeko. Eta gaur da azken eguna Nafarroako zonifikazioaren mugak aldatzeko proposamenari zuzenketak egiteko epea. Eremu mistoan sartzeko 53 eskaera erregistratu dituzte. Mio bada kontrako eskaera egin duena ere. Zizur zendeak UPNren gehiengo absolutuarekin eremu ez euskaldunetik ateratzea eskatzeko mozioa onartu du. Eta aurrera eginez albistegiekin, administrazioan euskararen erabilera arautzen duen foru dekretuari Nafarroako gobernuak egin dizkion moldaketekin kezkatu da agertu da kontseilua, baita lab sindikatua ere. Eta Iruñako udalak eta mankomunitateak hiriaren erdialdean zirkulazioa baretzeko jarduera planaren aurkezpena egin dute. Eta albisteekin bukatzeko, euskarazko ikerkuntza bultzatzeko 180 ikertzaile bildu dira Iruñan Ikergazte Kongresuan. Eskerrik asko Aitziberriturria egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu. Diario Navarra egunkariari dagokionez, hauxe dio lerroburu nagusiak, sustapen ministeritzak foru gobernuari ohartarazi dio, AHT-aren betekizunak egiten ez baditu, beraiek hartuko dituztela bere gain. Dela Sernak aierdiri hitzarmen berri bat proposatuko dio, epe eta inbertsio berriekin. Eta gainera, enpresari eta ingeniari Nafarrek ministroari hasierako abiadura handiko trenaren plangintzari eustea eskatu diote. Gaurko argazkiko protagonista, El Corte Ingleseko kalea dugu, oinezko kotxe eta bilabesarekin, Iruñeko udalak hiriaren zentrotik kotxeak ateratzearen aldeko apustua egin du trafikoa murrizteko eta zabalgunean bilabesak indartzeko plangintza izanen da. Eta bukatzeko beste bi albiste gehiago, batetik kirol kontuak, Osasunak betesi saldu dio Sergio León jokalaria, eta bukatzeko 333 urteko kartzela zigorra eskatu diote Tafallako taberna batean emakumeak grabatzagatik. Bestelako kontua gaurko Diario Noticias egunkarian, lerroburu nagusian Ultzamako plantan dauden irregulartasunak ikertzen ditu fiskaltzak. Ministeritza publikoak informazio gehigarria eskatu dio Komtos ganberari. Eta lerroburu txikiago batean, gobernuak lekua hartu du UAGN ikastaroen kasuan. Gaurko argazkiko protagonista Zizurreko zendea dugu, izan ere UPNek ez dio jaramonik egin Zizurreko zendeak eremu mistoan jarraitzeko eskaerari.
Zendeako kontzeju eta oposizioak UPN-ren euskararekiko gutxiespena salatu dute. Argazkian, Zendeako bizilagunak udaletxe plazan ageri zaizkigu bilkura egin zen unean. Eta bukatzeko beste bi albiste gehiago, Kazkabarra izan zen Lerin eta Artederreta artean atzo, eta bukatzeko Iruñak oinezko eremuak irabaziko ditu. Aurrera egin dezagun gara egunkariarekin. Goiko aldean lerraburu nagusian Urkulluk Junkerri kontzertu ekonomikoaren aldeko defentsa egin dio soilik. PP-PNV arteko akordioa goraipatu dute Euskal Komunitatearen inguruan egindako ekitaldi batean Bruselan. Eta gaurko protagonista nagusia baita ere erraustegia atzo bezala, erraustegiaren egun handia beste behin. Egun oso handia eta polita, hitzokin definitu du Markel Olano Gipuzkoako aldun nagusiak Zubietako lanak abiatzeko jarduna. Hautestontziek hori agindu zutela argudiatu du. Irudian, Urbaser enpresako ordezkariak ageri dira Olano aldun nagusia eta Asensio diputatuarekin. Eta bukatzeko, beste bi albiste gehiago nabarmentzen dira gara egunkariko azalean, fiskaltza Ultzamako auzia ikertzen ari da, Komtosek ñabardurak eman ditu parlamentuan. Eta bukatzeko erabakitzeko prest, gure eskudagoren aldarria Bilbon ekainaren 10ean izanen da. Berria egunkariarekin aurrera eginez, lerraburu nagusian gaurkoan Nafarroako kontuak eremu mistoan ia 40.000 herritar sartuko dira eta herriak bikoiztu. Nafarroako zonifikazioaren mugak aldatzeko eskarientzako epea gaur bukatuko da, orain 53 herri daude eremu mistoan eta 43k eskatu dute ez euskaldunetik ara aldatzeko. Zizur eremu mistotik irtetea erabaki du UPNek. Eta bestalde, beko aldean gaurkoan ere erraustegia protagonista nagusi berria egunkarian, agintaldi honetan bukatzeko asmoz, horrelaxe dio lerroburuak, Zubietan erraustegiaren obrak inauguratu dituzte protesta artean 2009-rako bukatu nahi dituzte lanak. Eta hementxe ere argazki nagusian, Olano eta Asensio ageri zaizkigu Urbaser enpresako ordezkariaren azalpenak entzuten. Eta bukatzeko beste albiste bat, sozietate zerga igotzeko aukera badagoela esan dio Jaurlaritzak Bizkaiari. Eta bukatzeko egunero egiten dugun moduan, Euskal Herria Irratiko agerkariarekin eginen dugu. Batetik, Altsasuko gazteek kartzelan 6 hilabete babes adierazteko mobilizazioak egin dituzte Madrilen, eta hortxe ageri zaizkigu horren erakusle diren 4 argazki. Bestalde, Sanferminetako tombolaren muntaketa lanak abian dira, eta argazki bat ere ikusi dezakegu Sarasate pasealekukoa. Eta bukatzeko, Barkos eta Maia ikertzeko eskatu dio Geroa Baik kontuen auzitegiari. Maiatzak 11 dugu gaurkoan ostegune, ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruña herrian. Iruñarekin hasteko, aste honetan amaitzen da Txalaroa 17 zikloa, gaur ostegunarekin masterclass bat egongo da eta ostiralean kontzertu bat. Oreka Teixaren kontzerturako sarrerak salgai dira jada Sanduzelaiko Zibiboxean 6 eurotan. Eta kontu gehiago Iruñean, udal eta mankomunitateak plan berezi bat aurkeztu dute erdigunerako, oinezkoentzako eremu berriak garraioak alde zarrera gerturatuko dira eta trafiko aldaketak izanen dira. Bestalde, Arantzadi soldadura programan izen emateko epea ireki da 20 plaza izanen dira osotara eta 11 hilabeteko iraupena izanen du programa honek. Ingurumen bolondresek garbiketa eta ikuskatze lana egin dute Ontzen Hobietan, gaur lanean egon den taldea elkartu eginen da balorazioa egiteko eta etorkizuneko lanak zehazteko. Bestalde, Iruñeko udalak Antoniuti parkean noria jartzeko proposamenak aurkezteko epea ireki du, 30 metroko altuera minimoa izanen du noriak eta uztailaren 1-tik 16 jartzeko aukera izanen du.
Eta Gaztediaren etxean Desde Otra Galaxia Niebe Andrearen erakusketa ikusteko aukera izanen da maiatzaren 12tik 28ra. Zuhaitzaharrek ingurunean duten papera izanen da gaurko hitzaldiaren ardatza Mendillorriko Zibiboxean arratsaldeko 7etan. Eta berriz erabili daitezkeen edalontziagatik hainbat eragileek interesa aurkeztu dute, peinek, bizilagunek eta ostalaritzako kideek udalaren jardunaldietan parte hartu zuten. Eta ostegunero egin nahi dugun moduan, joan gaitezen lehenik eta behin Uharte aldera. Uharteko 0-3 urteko aurreskolei dagokionez, matrikulak ekainaren 19tik 23ra bitartean egin daitezke, entitate titularrak erabakiko duen lekuan eginen dira. Eta Uharteko 21. kirola astea ere ospatu eginen dute hemendik gutxira, maiatzaren 20tik 28ra eginen da, egitarau zabala prestatu dute eta informazio guztia udal web orrialdean daukazue. Eta bestalde, ariketa fisiko ikastaroak ere eginen dira ekainean, kiroldegian izango dira eta maiatzaren 19 arte izen emateko aukera daukazu, helduentzako fitness jarduera ugari izanen dira. Eta Uharte alde batera utzita joan gaitezen Elortzibar aldera. Elortzibarreko udalak fotokopiagailu bat salmentan jarri egin du 30 euroko prezioarekin hasiko dira eta 2 hilabeteko epea dute saltzeko. Eta ostegunero egiten dugun moduan gaurkoan ere Nafarroako Parlamentuan izan gera, gaurkoan errenta aitorpenaren inguruan galdetu diegu bertan gerturatu zaizkigun politikariei. Aste honetan, Geroa Bai alderdian Jokin Castilla izanen dugu, EH Bildu alderdian Maiorga Ramirez, Podemosen Laura Perez eta UPN alderditik Cristina Altuna. 2006ko errentaren aitorpenak berriro ere itzuliko gaitu zentzutasunaren bidetik. 2014an UPNek, PSNek eta PPek egin zuten zerga erreformarekin galdu genuen zentzutasunaren bide hori oroitu behar dugu orduan hiru alderdi horiek zergak modu injustifikatuan jaitsi zituztela eta estratu sozial guztiei berdinki bai errenta baxuak zituztenei bai eta bereziki larria dena errenta altuak zituzten estratuei. Hortaz, oraingo honetan nire ustez Nafarroak bere oreka galdu du, galdu berreskuratu egin du eta beraz zentzutasunaren bide hori ere berreskuratu du. Kontuan izan behar dugu ere errentaren aitorpena Nafarroa justizia fiskalaren aldetik kohesionatzeko tresna garrantzitsua dela, funtsezko tresna gainera eta horregatik kontu handiz eraiki behar dugula zerga mota hori, pertsona fisikoen gaineko errentaren zerga. Beraz, nire ustez, honako honetan zerga hori tipo maksimoa 52an duen eta minimoa 13an, hau da, Espainiar estatu guztian bi muturrak bai altuena eta bai baxuena dituena eta beraz Europako estandarretara ere hurbiltzen gaituena. Hori zertarako egiten dugu edo hori zergatik babesten dugu. Egia esan, babesten dugu gero zerbitzu publikoak finantzatzeko ere bide ona delako eta bereziki ere Europarekin konparatu nahi baldin badugu Europako zerbitzu horiekin ere konparatu beharko dugulako. Nafarroa bertan dago eta Nafarroa bertan egoten jarraitu nahi du. Horregatik, nire ustez, zergaren, errentaren aitorpen honek berriro ere hiritar bakoitzaren ekarpenak Nafarroa eraikitzeko, Nafarroa eraikitzen laguntzeko balioko duela uste dugu eta beraz modu justuan, modu zuzenean egingo duela gainera. Bueno, nik uste dut dela momentu bat, non hiritar guztiok bere esfortzua egin dute urtean zehar eta baita ere egin behar dute aportazio bat guztion zerbitzuak eta justizia soziala aldarrikatzeko eta orduan ikusi dugu nola UPNek utzi digun zorra utzita eta hori ordaindu behar dela jakinda, nola hartu duen ildo politiko bat arduragabekerian oinarrituta. Hain zuzen ere oraindikan hainbat eta hainbat puntu ezberdintzen gaitu Europako lurralde garatuenetik. Azkenean errenta aitorpenak erekin egiten dena da eskolak, osasun
zerbitzuak bermatu, eta horretan sakondu behar dugu. Oraindikan jendarteak eta langileak bai ordaindu behar dutena, baina erreforma bat beharrezkoa da baita ere enpresen etekinen inguruan. Argi dago, egindako erreforma garrantzitsua izan dela bermatzeko nahita nahiezkoak diren zerbitzu guztiak, baina oraindik falta da, azkenean errenta handienak oraindik ez dute ordaindu behar dutena, oraindik enpresen etekinak ez dute ordaintzen, jarriko dut adibide bat, azkeneko urtetan rekaudazioa izan da berdina tabakoaren inpostuetan eta enpresen etekinen inguruan. Hau da, eta hori ez da zilegia eta hori ez da justua. Horregatik guztiaregatik Euskal Herria Bildun argi daukagu sistema fiskal batetan oinarritzen dela ongizatearen bermaketa, eta horregatik guztiarengatik gu jarraituko dugu lanean benetako fiskalitate justu bat eraikitzearren eta UPNek orain arte utzi dizkigun zorra guztiak horiei aurre egiten. Lehenik eta behin jarri behar dugu kontekstuan ze egin zen legealdiaren hasieran egindako reforma fiskalarekin. Hasteko aurrekoek UPN, EPSN, EPPek egindako erreforma fiskalaren ondorioz 100 milioi euro gutxiago genituen xahutzeko zerbitzu publikoentzat eta hainbat giza beharrentzat. Kontua da, horren aurrean bakarrik bi aukera genituela, edo murrizketak edo erreforma fiskala. Erreforma fiskalarengatik egin genuen apostu, baino hemen eman ziren laukotearen baitan ere hainbat ezberdintasun. Besteak beste, Podemos aldugutik uste genuen ausartagoak izan behar genuela elkarteen impostuarekin, impostuarekin nun enpresek, batez ere enpresa potenteenak eta handienak gehiago ordaindu beharko dukete. Ordea ez ginen ausartak izan, batzuk hala eskatu genuen, baina laukoteko alderdi bat, besteak beste, gero bai, etzen horren aldeko apostu egin, etzuen horren alde apostu egin, eta orduan, errenta fisiko altuenei edo gorenekoei igo behar izan zitzaien errenta. Horren ondorioz, aurten ikusi izan dugu nola progresibitatea eman izan den errenta basuenetan, baino ordea tarteko errenta eta altuenetan ere ziurazki aurten nabaritu izango dute gehiago ordaindu beharko dutela. Honen aurrean, zer esan, guk esan genuena aurrekoan ere reforma fiskala sakonagoa izan beharko lukela, ez bakarrik lanaren errenten gain, baizik eta bereziki kapitalaren errenten gain erori beharko lukena, eta horren alde egingo dugu apostu aurten, zeren beregunean egin etzen reforma lehenbailen egin beharko litzateke, zeren 2 urte barru izango luke efektu. UPN-etik hasieratik esan dugun bezala, balorazio txarra egiten dugu. Gai honetan azaldu behar delako gobernuak zerga kontuetan eta fiskal arloan lehia osoa duelako, eta lehia hori orain arte Nafarren ondurarako erabili zen eta orain ikusten dugu Nafarren kontra erabiltzen dela eta batez ere erdiko klasea erasotzen duela. Beste aldetik ere gogoratu beharra dugu hauteskunde kanpainan gobernua sustentatzen duten 4 alderdiek ez zutela azaldu beren neurrien artean zergak igotzeko neurri hori buruan zutela, krisi sozialaz hitz egin zuten, baita ere larrialdi sozialaz, baina ez zuten aipatu ikusten zuten arazo hori konpontzeko zergak igotzeko neurri horretan pentsatzen ari zirela. Ez gero ikusi zen larrialdi soziala ez zela aipatzen zutena, baina egia da buruan zuten neurri garrantzitsu askok ez zutela aipatu ez. Aurten gertatu izan dena da, bai progresibitatea hasi dela zergaren tramo guztietan, bai errenta altuak eta bai errenta baxuak tratatzeko modua zeharo aldatu da. Askotan errepikatu dugu, seme-alaben dedukzioa, kuotan dedukzioa izatetik
basean erredukzioa izatera pasa dela, beraz bertan jarduera edo zerga aplikatzeko borondatea gutxienez askoz ere aurrerakoiagoa izan da orain arte genuen egoerarekin alderatuz, eta beraz esan dezakegu orain aberatsaren edo errenta altua duenaren seme-alabak ez duela errenta baxua duena baino seme horrek baino gehiago balio. Orduaz, oreka hori bilatuz, errentaren aitorpen honek nire ustez justizia fiskala eta justizia soziala ekarri du, eta berriro errepikatuko dudan moduan, errentaren aitorpena tresna moduan ulertuz, bada ere gizartean dauden estratu sozialen arteko desorekak orekatzeko modua, beraz, errentaren aitorpen honek zentzu horretan eragin dio bereziki Nafar zerga emaileari. Kontutan izan behar dugu, hiritar bakoitzak milaka eta milaka euro zor dituela bankuetxeari, eta hor bi erreflexio bata, zein den hiritarrek edo bankuetxeek daukaten zilegitasuna beraien laguntza publikoa jasan duten heinean hori aldarrikatzeko, baina bestetik baita ere argi dago aurre egin behar diogula UPN-ek egitako zulo haunitzei. Hor daukagu nola bagenukan bitarteko definaziero bat, Caja Navarra bertan bera berditu da, 1.100 euro desagertu ziten bi urtetan, eta Nafarroa berri eta indartsu bat eraikitzearren beharrezkoa dena da hiritar guztien implikazioa, eta ikusi dugunez, pauso garrantzitsu bat eman da errenta aitorpen honekin, ez zuzen ere albidetuko duelakoz erronkei aurre egin. Eta bestetik dago azkeneko erronka da estatuarekiko erlazioa. Estatuak, nik uste dut, argi eta garbi estan behar dela Nafarroari zor diola milioika euro, eta horregatik guztiarengatik egin behar duguna da hori aldarrikatu, hori konpondu eta estatuari exigitu ordain dezala ordaindu behar duena. Egia esan, geneukan oso zorra sakona, UPN-ren kudeaketaren ondorioz, nafartar bakoitzak ordaindu beharko dugu pertsona bakoitzeko 5.000 euro urtero bakarrik zorra eta interesak ordaindu ahal izateko. Eta horri aurre egin ahal izateko ere behar genuen erreforma fiskal hau, baita zerbitzu publikoak mantendu ahal izateko ere. Eta izan duen eragina, esan dugu, nola errenta altuenetan, erdi eta altuenetan gehiago ordainduko duten aurten, egia da ere beharrezko egoera baten aurrean gaudenean halako neurriak hartu behar direla, baina bestalde ez luke zertan neurri hortan bakarrik sustatu behar erreforma, baizik eta beste hainbat gauzetan ere progresibitatearen alde eta aberastasunaren baraketaren alde baldin bagaude. Azaldu bezala, pentsatzen dugu gaizki eragiten ari dela, eta Nafarroko erdiko klasea egoera larrian geratzen dela, batez ere ikusten dugulako krisiaren ondorioak oraindik gainditu ez ditugulako. Adibide bat jarriko dut argi ikusteko. 26.000 euroko soldata gordina erreferentzia gisa hartzen baldin badugu, ikusten dugu hemen Nafarroan bi seme-alaba dituen pertsona batek foru ogasunari 2.500 euro inguruko ordainketa bat egin beharko duela, eta Euskadin berriz 1.500 inguruko ordainketa egin beharko luke. Beraz, 1.000 euroko aldia ikusten dugu, 1.000 euro gehiago ordainduko genuke hemen Nafarroan, eta gutxiagotasun egoera hori argi ikusten da. Baina baiz bakarrik seme-alabak dituzten pertsonek gutxiagotasun egoera horretan daude, baizik eta seme-alabak ez dituztenak ere ez. Aipatzen dut adibidez, Zibismo Zintak taldeak esaten zuen, Bartzelonako pertsonek eta Valentziarrek bakarrik ordainduko zutela Nafarrek baino gehiago, ez? Hori erakusten du azkenean erreforma fiskal horrek, gobernuaren erreforma fiskal horrek, Nafarrek gutxiagotasun egoera batean uzten gaituztela estatu mailan. Ados gaude aldaketekin, kontutan izanik ere hau dela
Nafarroa justu bat bilatzeko modua, eta beraz, hau dela gutxienez hasi beharreko bidea hemendik aurrera Nafarroa kohesionatuago bat eta Nafarroa zuzenago bat bilatu behar baldin badugu. Bidea hau da, eta beraz gero aldetik 0 ados gaude egin denarekin. Bai, azkenean akordio batean, oinarritzen da, lau alderdion egindako akordio batetan, gure ikuspuntua geneukan, baina jakina da, lau alderdi biltzen direnean eta adostasun batera heldu behar denean, hortan denok utzi behar ditugula gure ñabardura batzuk hor tartean. Eta hontaz, guri gustatuko litzaiguke sakontasun gehiago ikusi izatea erreforma honetan, baina hurrengo urtean izango da posible, aurten posible izan ez dena. Hainbat neurrien alde bai, baino esan bezala motz geratu zen guretzako erreforma hori txituelako elkarteen inpostua aurreko egorara bueltatu izan nahi, eta guk uste genuen aurreko egorara bueltatu ez ezik haratago joan behar genuela. Beti diogun bezala gehiago ordain dezaten gehien dutenek. Argi dago ados ez gaudela, hasieratik aipatu dugu fiskal erreforma honen kontra geundela, eta batez ere aipatu dudan bezala Nafarroak baditu lehia osoak bere zergak kudeatzeko, fiskal arloan lehia hori orain arte Nafarrei onurak sortzeko erabili zen, eta ikusten dugu gobernu honek lehia hori kontrarako erabili duela, Nafarren kontrarako erabili duela, horregatik defendatzen dugu lehia hori zentzutasunez erabiltzea, eta batez ere ea gai garen gutxiagotasun hori behintzat buelta emateko eta lehengo egoerara bueltatzeko. Astero egiten dugun moduan, gai librearen inguruko azalpenak emanen dizkigute oraingoan alderdietako bozeramaileek. Azken asteotan ikusi izan dugu nola bai UAGen eren landa sindikatuaren iskanbila sortu den, bai eta Urtzamako biogaz plantaren inguruan ere beste iskanbila bat nola sortu den. Bi iskanbila horiek azken finean ustelkeria kontuekin harremanetan dauden bi kasu dira, eta beraz orain arte zirudien arren horrelako gauzak Andaluziako ereekin edo Madrilen Isabel Bigarrenaren kanalarekin gertatzen ziren kasuak zirela, hau da Urrenoko kasuak edo Nafarroan oraindik berez ezagutu ez genituen kasuak zirela, geroz eta hurbilago ditugula eta orain arte gertatu izan direnak, baina orain bertan arte aurkitu ez ditugunak edo gutxienez fiskaltzak aurkitu ez dituenak. Kezkagarria da jakitea aurreko Nafarroko gobernuek kontrol mekanismorik ez izatea horrelako egoerak gainditzeko, eta are larriagoa izango da frogatzen bada Nafarroako gobernua ere bertan zegoela edo gutxienez ezagutzarik zuenik. Eta argituko dut, Ultzamako biogaz plantaren iskanbilan fiskaltza ikertzen ari da, eta kontuen ganberak ere bertan ikusi izan du eta bere txostenean erreflejatu du, bertako planta egiteko orduan esleipen prozesuan irregulartasun nabariak egon zirela, bertako kontratazio mailan zeuden zinegotziak ere planta burutu zuten merkantilaren kide zirela, eta gainera Nafarroako gobernuko bi departamentuen aldetik finantzaketa bikoitza lortu zutela. Afera zeharo larria eta zeharo ikertu beharrekoa, baina bereziki garaia iristen bada ere erantzukizun politikoak depuratu beharko dituena. Eta bestalde, UAGen eren kasua dela eta asko horroitzen digu Andaluzian ereekin gertatu zen iskanbila bera. Hau da, ematen ez ziren formakuntzak emanez, baino kobratu bai. Horrelakoak ere kontutan izan behar ditugu dirua publikoa dela, Nafar guzion dirua, eta beraz orduko Nafarroko gobernuak ere erantzukizunik izango balu inolako kontrolik ez egin izatea bertako diru laguntzetan, UAGen ere mintzitzazion diru laguntzetan,
bertan ere erantzukizun politikoak garbitu beharko dira eta bereziki jakin behar izango da hori deskuidoa izan zen edo are okerragoa eta are larriagoa horrela jakinda egin izan ote zen. Bi kasuetan, fiskaltzaren eskuetan daude kasuak, Bultzamako kasuan hemen Nafarroan bertan, Nafarroko parlamentuaren baitan bertan egingo den ikerketa batzordean eta beraz ondorioi itxoin arte balorazio politikoan besterik ez ditu egingo eta espero justiziak ere bere papera bete dezan eta aliketa hoben gainera bete dezan. Unidos Podemos kongresuan jakingo duzuen bezala aurkeztu izan du zentsura mozio bat Rajoy presidente izateari usteko. Ari gara ikusten nola salbuespen demokratiko egoera batean gauden, nun Europako alderdi korruptoena ustelena ari den gobernatzen. Egunero agertzen dira kasuak eta hauen aurrean botere judizialak ikertu beharrean askotan behin eta gehiagotan ikusi izan dugu nola estatu boteretik ez dagoen estatu banaketarik eta botere banaketarik eta ondorioz gobernuak zuzenean fiskal orokorrari esaten dion hainbat kasuen aurrean bestaldera begiratzeko. Ikusten ari garen moduan beharko genuke bai egiturazko erreforma strukturalak legeetan eta baita neurriak hartu ere ustelkeriaren aurrean eta ezinezkoa da gobernu hau mantendu ahal izatea. Ez dugu ulertzen honen aurrean zergatik PNV etorri den orain aurrekontuak, PP-ren aurrekontuak babestera eta honen ondorioz eta aurkeztutako zentsura mozioaren ondorioz aitzakitzat babes gutxi duelaren aitzakia hartuz PSOEk beste aldera begiratzen ari da. Horregatik guk uste dugu mobilizazio soziala besterik ez duela alderdi hauen botoaren zentzu aldatuko eta orduan bat egin beharko genuke gizarteria gobernu hau boterean jarra ez dadin ustelkeria egin baitute haren politika. Ikusten ari gara azken aldian gobernua sustentatzen duten lau alderdiek ez direla gai mintzat adostasunak lortzeko gai garrantzitsuetan. Ikusi dugu desegoerak adibidez hezkuntzan, ikusi ditugu ere arazoak poliziaren legearekin eta orain batez ere ikusten dugu etorkizunerako gai garrantzitsuak daudela eta horien artean batez ere hitzarmen ekonomikoa. Gai garrantzitsua da Nafarroarentzat eta ikusi beharko dugu ea adostasun horiek lortzeko gai den gobernua. Magazinaren bigarren zatiarekin aurrera eginen dugu oraingoan, musika kontuak elkarrizketan gaurkoan balerdi musika taldeko abeslari eta gitarrarekin egoteko aukera izanen dugu Toño Murorekin, izan ere datorren astean 5. diskoa kaleratu eginen dute, galtzen ikasteko metodoa, horixe da azkeneko diskaren izenburua eta xehetasun guztiak emanen dizkigu berehalaxe esan bezala Toño Murok. Hori eta gero zaratak tartean gaurkoan saretik izanen dugu ostegunero bezala.